Gozatu dugulako haien musikarekin, karrikaz-karrika dantzatuz, horre New Orleanseko musika, nola esan, ajuarrieroarekin uztarturik, beraz, gora Broken Brothers! Horixe beraz gure 7. postua eta 6. nortzuk City of Stars, Amaia Romero eta Alfred. Pentsatzen genuen bai, Amaia Romero izanen genuela gaur hemen txupinazioa botatzeko prest, baina azkenean ez da izan horrela. Beste musikari batzuk izanen dira, jakinen duzuenez noski, urten hori izanen dutena, motxela 21-koak, baina hoxe gure 6. postuan esan bezala, Amaia Romero eta Alfred. City of Stars! It's love. Yes, all we're looking for is love from someone else. A glance, a touch, a dance, a look in somebody's eyes, to light up the skies, to open the world and send them reeling. A voice that says I'll be here and you'll be alright. City of Stars, La La Land izeneko pelikulako kantua eta nolabaiteko harremana hortengo kartelarekin, izan ere kartela ere bada pelikula horren kartelaren edo afixaren bertsioa. Bueno, iritsi gara gure top 7 zerrenda honetako 5. puntura. Horretan Euskal Gaztetxoei nerabei ikaragarri gustatzen zaien jendea goazeneko abeslariak eta haiek egindako Euskal Rock Radikaleko kanta klasiko baten bertsioa. Egunero! Merkatura eraman zintudan, gabe barrene txakurrari. Gabotxeri, zurik gabe badakizu, altxadean da burua. Eta zarrunoi ere kuko eginen diegu, izan ere biztan denez bertsio nola esan nahiko edulkoratu bada, eta gure entzulen artean izanen direnez ertzainaken jatorrizko kantua edo espezial taldearen ertzainaken bertsioa gogokoago eukiko dutenak. Beraz, entzun ditzagun, alaber, Gari eta konpainia! Horixe, glukosa gutxiago eta kaina gehiago du bersio honek, inolako zalantzarik gabe, baina biak ederrak de Montre. Aurrera goaz, gure 4. postuan Camila Cabello, Habanarekin. Leongeniaren dantzatzen hemen, gure seminario etxeko balkoian. Mugi! Batekin segituko dugu emeki iristen ari baikara gure top zerrendaren gailurrera. Azken 3 artean edo lehen ituluen artean Euskal Gazteria dantza batean jartzen duen beste kanta bat. Aske batxe, Alesarruik eta Izaro garestua. Oso egiten duzu, oso. Bueno, ez horren beste. Aizu eta aurrera goaz, 2. postuan da. Famatuak egin direla urten Aitana eta Ana Gerra. Bai, arrakasta ebakuntza saioagatik, ezta? Oso saio famatua bai, arrakasta ebakuntza eta haiek egindako kanta Lo Malo. Toki guztietan aditzen ari garena, baita San Ferminetan ere. Tú ya no estás.
ematen du, ja, peña batean gaudela goizaldeko 9:00 baietz, Juan Cruz. Gaur, ez da zergatik beste urte batzutan hemen pilaturik ibiltzen ginen balkoian. Gaur ez da, guretzako errabait zergatu dute, utzi digute, kamara moduko bat, bai, kamara bat, eta tiratzen bazara, badu eteren buruaren itxura. Bai. Ez, bueno, tira. Bueno, gu segituko dugu gure top zerrendarekin. Aipatuko dugu nola nahi ere hau bertsioa dela, Aitanak eta Ana Gerrak Operación Triunfo de Arrakasta ebakuntzakoek egindako, baina jatorrizkoa Brisa Fenoi izeneko reggaetoilari feminista baten kantua da, oso aproposak Sanfermietarako, bai aske matxe eta baita lo malo hau aldarrikatzen baitute bikotekide gaiztorik ez dudala nahi inondik inora. Eta iritsi gure top zerrendako lehendabiziko postura. Foruen plazan izanen dira uztailaren 8an. Lekun berrikoak dira eta Euskal Herrian ez ezik Europa osoan, mundua osoan sekulako arrakasta lortzen ari dira. Edo Igorrek esanen luke moduan petatzen ari dira. Berri txarrak eta katedral bat kantapuska. Igor Volumenar! ¡Aupa Gorka! ¡Aupa Reyes! ¡Aupa Katedrala! Esaltu egiten maiti, favorez, esaltu egin maiti. Emozionatu egiten naiz, gainera jakinda kontzertura joan behar dugula 8an Foruen plazan, antxe berri txarrak. Eta ben gozatzen ari gara, Udaletxe plaza honetan gero, eta gizon emakume gehiago, komunikabideak ere ez dira gutxi, eta giroa badoa pilpilean, bagoaz orain bestelako mezu batzuk, mezu komerzialak entzutera, eta segituan itzuliko gara, guaindikan gonbidatu andana luzea dugu eta. San Fermintza, uztailaren 7tik 14, eguerdiko 12etatik ordubietara, O plazatik zuzenean. Festa, entzun, ikusi, gozatu. Jaien atxa oianeko dantza. Herri Sanferminak Errekoletak eta O plazan. Adin guztientzako ekitaldiak, sukaldea, bertako jaki ekologikoekin eta giro aparta. Jai herrikoi parte hartzaile, ekologista, kulturala, feminista, anitza, antikapitalista eta euskaldunaz gozatu nahi dugulako. Gora Herri Sanferminak. Historia miresten du. Gure lurra eta zure osasuna zaindu nahi dituzu, uda honetan hartu garagardo ekologikoak, espeltarena edota gluten edo alkoholik gabea. Zukuetan ere eskaintza handia dugu eta gogoratu, babestu zure larruazala gure krema hidratatzaileekin. Ekia Ekodenda elkarrekin ingurumena zainduko dugu, Fuente del Hierro kalea, Iturrama auzoa, Iruña. Itxasoa, ikuskizun bikaina, Donostiako akuariuma. 5.000 arrain baino gehiago, 360 graduko tunelak ozeanario handia zeharkatzen dutenak, 11 akuario tropikal berri, 18 metroko luzera duen manglarea. Donostiako akuariuma, zatoz gu ezagutzera. Sanferminietako girorik onena Carmen kaleko Herriko Tabernan eta Arrano elkartean. Herriko Tabernan ogitartekoak, tragoak eta zuzeneko musika, Arrano elkartean paregabeko bazkariak eta afariak. Erreserbak Arrano elkartean bertan edota 948 2205 987 telefonoan. Carmen kaleko Herriko Taberna eta Arrano elkartea, jaia eta borroka elkartasunez. Festa on! Koltsoneria Gorritxo, guk ere festarekin bat egiten dugu. Uztailaren 6tik 14 gure saltokiak itxita izanen dira. Koltsoneria Gorritxok festa ona opa dizue, gora San Fermin! Koltsoneria Gorritxo Tafaia 26 bis, Tuterako Benjamin 8 eta Urdas Monasterioa 51. Koltsoneria Gorritxo bizi festa eta atxedena.
gara Iruñeko udaletxe plazatik kontakizuna zuzenean egiten gure entzule guztientzat eta gero eta entzule gehiagorentzat gainera. Orain agur berezi bat sakanako jende guztiarentzat, oraintxe bertan Beleixe irratiak bat egin baitu gure emisioarekin besarka handi bat guztiei. Eta hemen giro bikaina, gero eta jende gehiago hementxe bertan udaletxe plaza honetan, zuri-gorria kolore nagusiak, kantuak, gero eta ozenago, alaitasuna eta irrikaia, txupinazoa entzuteko, ikusteko. Eta gok ikusi nahi dugu, jakin nahi dugu zenolako giroa dagoen orain udaletxe barruan. Hortxe gure lankidea Pello Arginarena, konta iguzu Pello, zer ikusten duzu, zer somatzen duzu, nor duzu inguruan, konta iguzu? Bueno, 3 ordu laurden besterik ez, zua pizteko, hementxe 3. pisuan gaude, 3. solairuan, eta oraingoz kazetariak nagusi, 50 kazetari inguru kontatu ditut, gero eta gehiago, batez ere telebista kamarak, 10 bat inguru, baita irratietako kazetariak, hementxe, oraintxe bertan iristen ari direnak piroteknikoak dira, 2 lagun, ekarri dituzte zuziria dagoeneko, hoiek lehertuko dira, hemendik 3 ordu laurdenera, eta tarteka ikusten ditugunak, batetik bestera ibiltzen, zinegotziak dira, hementxe, 3. solairuan baitaude, EH Bildu, Ezkerra, Geroa Bai, PSN eta UPN alderdien bulego nagusiak, zakit barruan ote dauden zerbait gosari legea egiten edo ez, eta 2. pisuan hor bai gonbidatu guztiak hartzen ari direla, hortxe alkatea, guztiei ongietorria harrera egiten, eta horixe da, goizeko ordu honetan hementxe barruan daukagun giroa, 3. pisuan kazetariak eta piroteknikoak, eta 2. pisuan hor bai kanpotik etorritako gonbidatuak, edo hementxetik etorritako gonbidatuak prestatu dituzte mai batzuk edatekoarekin eta jatekoarekin, baina oraindik pintxoak ez dira iritsi, plater guztiak utzik daude, hori bai, ura kazetarientzat, behintzat utzi dute, 2. solairura geisten saiatuko naiz, zer dagoen zuei esateko, eta hementxe udaltzainak, batez ere ikusten ditugunak, autoritate guztiak ongi babesteko, hemen bai kazetariak, baina baita ere politikari gehiago ikusten ditugunak, motxila 21ko kideak hortze urrun ikusten ditugu, geroxeago igoko dira, hementxe, 3. solairuan lehertuko baita txupinazoa. Masta gutxik ikusteko aukera ez dugu izan, badakizu, 5. masta hori, balkoi guztiak itxita daudelako, eta geroxeago beste konexio batean kontatuko dizuet, zer giroa dagoen, hementxe barruan, oraintxe hasiko baita, bor, 3. pisu hau. Bai, primeran Pello, bai guk masta hutsa, bai ikusten dugula hemendikan, Nafarroa eta Europako banderen artean dagoena da zuzen ere utzi dutena. Eta aurrera beraz, segituko dugu, geroxeago itzuliko gara udaletxe barrenera, orain igorri indikatibo bat eskatuko diogu Otoi eta Arren. Iruindarro! Jantzi Euskal Herria irratiaren kamiseta! Eskure ezazu Sanferminetako kamiseta. Lelo bikaina. Euskaraz, bai eskerrik asko. Logotipo ederra. Euskal Herria irratiarena. Mauka itzela. 8 euro. Eskuetatik dakentzkigute. Saltokiak aurretik. Karrikiri eta Euskal Herria irratia. Saltokia Sanferminetan. Zaldiko maldiko. Euskal Herria irratiaren kamiseta soinean, ibili Iruñean. Gero eta gutxiago falta da eguerdiko 12ak izateko eta 2018ko Sanferminak abiatzeko 11ak eta 12. 11 lagun udaletxe plazan gero eta gehiago arestian esaten genuen
oraindik plazako eren bat edo falta zitekeela betetzeko, bueno, gehiena beteta goizeko tenore honetan, hori bai, oraindik altzadarririk badakusagu gure seminario etxeko balkoi honetatik jendetza plazan, batzu edo asko eta asko pirata kapel gorriekin, beste zenbait bisera laranja biziekin, alimaleko giroa hemen gerota beroagoa, baina salto batean Iruñeko hiriburua utziko dugu Lesaka aldera salto egiteko. Han baitaukagu zintzo demonio telefonoariaren bestaldean Lesakako alkate jaun txita burgarri, Jose Luis Etxegarai jauna. Egunon? Hola, egunon. Eta pentsatzekoa dan, Lesakan ere, San Ferminak ospatzen hasteko prestatzen ariko zaretela? Bai, dena prest daukaguia, eta zaratare bai nahiko hasia daia, eta bueno, ordu alietu esperoan denak hementxe, batzu beti goiti begira eta beste goiti beti begira. Alkateak dagoeneko egina du amaiketakoa? Gaur ez dut azti handirik izan du, baina, bueno, bai, zerbatia daritu gara. Ederki, zergatik joan barko luke, festazale batek Lesakara Iruñeko San Ferminak bazterrean utzirik ordu batzu ez behintzat? Bueno, oso diferentea delakoz, Lesaka da herri bat oso alaizua, oso polita inguru giru ezkerotikan ere, baita ere, eta orduan, eta oso tradizia handia daukana San Ferminetukoa, eta bestak oso bereziak direlako. Lesaka bazalako besta, eta tokia honitzetan ikusten, eta nik uste ez da Iruñen ere, hemen konzentratukoa delako besta dena eta politagoa delako. Aizu, badakizu Iruñan momentikoak edo unetxoak aipatzen direla. Lehendabizikoa izan zen edo tradizionala San Ferminen irudia ikusten zutelarik prozesioaren egunean Maria kanpaiaren eskilaren dorretik eta horre hasten zirelarik kanpaiak jotzen katedralean, baina iruindar bakoitzak berea dauka. Lesakako alkatearentzat zein da Lesakako San Ferminetako unetxoa? Zein da gehien gustatzen zaizun unea? Lesakako alkatearentzat, bueno, dudik gabe, San Fermin egun osoa, da oso polita. Ni izan du nintzen nire gazte denboran dantzaria, Zubigainiko eta dantzatzen zuen dantzari horitukoa, udal txerro dantzari taldekoa, hauritzu urtez, eta orduan gelditu zait egun hori osoa goizien asitzen da zortzitan, dantzariak muitzen, eta, bueno, gero baditu momentu batzuk oso serioak eta politak, prozesio denboran, bandera dantzatzen diren denboran, hiru aldiz dantzatzen da bandera, eta orduan denbora momentu horiek dire importanteak Lesakat edozin Lesakarentzat eta baita alkatentzat ere. Ederki, bada estimatua dago, Jose Luis Etxegarai, halako une, bueno, berezi unkigarri eta bizietan Euskal Herria Irratiari tartea egiteagatik beste behin ere, beste tradizio bat baita Euskal Herria Irratiarentzat halako egunarekin Lesakarekin ere akordatzea, Lesantakarekin ere bat egitea. Beraz, besarka handi bat eta ongi pasa, gozatu festak? Bai, eskerrik asko, oroitzegatik, deitzegatik, eta, bueno, nahi zelikan zen zerbizero garete, eta ez dago hau jauzaratzerik Euskal Herria Irratiakin mintzatzeko. Ederki, estimatua dago. Jarraian, aholku interesgarri zenbait? San Fermintza, uztailaren 7tik 14, eguerdiko 12etatik ordubietara, O plazatik zuzenean. Festa, entzun, ikusi, gozatu. San Ferminek zentralen. Jaiez gozatzeko behar duzun guztia prest dugu jatetxean bazkari eta afariak. Aretoan edute errazan egunero orduoro musika DJ programa bereziarekin. Eta giroriko berena bermutetik hasi eta gaueko ordu txikiak arte. San Ferminetan goiz arratsale eta gauez dena ospatu zentralen. Zure enpresarentzako webgunea, aplikazioa edo negozioa interneten garatzeko beharra daukazu? Javiser, zure aukerarik onena. Zure sistema informatikoa berritu edota langilei formakuntza eman nahi? Javiser, zure aukerarik onena. Nork egiten du zure egitura informatikoaren mantentze lana? Javiser, zure aukerarik onena 20 urteko esperientziarekin. Berrik eta antzurik ez gurean konponbidea eskaintzen dizugu. Informazio gehiagorako javiser.net.
Nafarroa oinez txokoa zure Sanferminetako topagunea. Takonerako freskotasunean taberna, terraza, denda eta adin guzietarako ekitaldi sorta zabala. Sanferminetan ere Nafarroa oinezekin bat. Goizean bermuta, bazkaldu eta faltzeko bokatak eta gauean su artifizialak ikusteko leku zoragarria. Nafarroa oinez txokoa bizi. Pamplonesas, pamploneses, Irundarra, ¡viva San Fermín! ¡Hola San Fermín! Emakumeok libre eta beldurrik gabe, festetan eta beti. Eraso sexistarik gabe Iruña aske. Ayuntamiento de Pamplona, Iruñeko udala. Gaude hementxe Iruñeko udaletxe plazan txupinazoaren zain eta hoixe geroa imaginatuko duzuenez noski gero eta beroago dago zeruan bien bitartean odeiak eta ostarteak tarteka eskertzen da odei bat eta beste etortzea eta hor jendea hasieran txuriago ikusten zen orain egia esan ia kolorea rosa ari da nagusitzen jendearen kamisetetan arropetan eta beltz koloreko oso kamiseta gutxi nik une honetan uste dut bakar bat ere ez dakusa dela. Ez, emakume bat txaketa beltz batekin, baina hori izanen da hotza duelako edo, euskalo, baina bueno, tira, kamiseta beltzik ez. Eta hoixe, eta gero jendetza guztia erretiratzen denean geldituko dena hori bai izanen da, hori olako alfombra moduko bat plastikoz egindako alfombra hori bat. Baina beste urtetan baina askoz gutxiago, orain ikusten ari ginen, fijatzen ari ginen, galtzadarria oraindik ikusten alda jendearen artean, eta kristalik ez dakusagu bat ere, eta plastik hori beste urte batzutan baino gutxiago iruditzen zaitor aurrerapena izaten ari dela. Bai, aurten egin dute bigarren aldiz, txupinazoa hasi baino lehenago, ustu egin dute plaza eta gero poliki sartzen utzi diote jende guztiari eta ongi miatu ondoren noski botilarik eta lakorik ez ekartzeko. Hemen ikusten dugun irudia hoixe da, baino bagoaz berehala udaletxe barrenera hor lankideak, Pello Arginarena lankideak gonbidatu bat du, gurekin solas egiteko prest, Pello aurrera nahi duzunean. Bueno, hemen, orain bai, bigarren soleirua jitsi gara eta hemen zinegotzi guztiak ikusten ditugu alkateak esan beharko genuke Iruña herri osokoak hemen direlako eta Iruñeko alkatearekin hitz egiteko padezugu izan oraindik, baina bai alkate ordearekin Jose Abaurrea. Egunon. Txantreatik tipitapa oinez igotzara. Beti txantreatik tipitapa hori da, seguruenik aldezarrera heltzeko biderik edo hilbide politena. Gainera, alai eta kontez, harmonia politean igotzen zarete, ez da Iruñera? Harmonia txantrean bada Peñako izena, eta horren gati da. Txantrear guztien arteko harmonia iaia beti dago. Eta harmonia hori nabaritzen da udaletxean eta udal gobernuan dauden talde politikoen artean, edo nolabait ere itxuzu egin da azken orduotan? Bueno, izan duguna, baina nik uste talde guztien aldetikan bota dugun mezua izan da, aldaketaren aldeko apostu irremo daukagula. Orain izan dugu batzuekin parada agurtzeko, eta ego gara, eta gainera izan da, mezua izan da jarraituko dugu hitz egiten, eta nik uste aldaketa bermatua dago, naiz eta, bueno, momentu batean orain, estena tokia berritu eginda, eta bakoitzak hartuko du toki desberdina, baina aldaketa bermatua dago, eta nolabait genuen ilusioa eta gogoak hor mantentzen dira bere horretan. Balantzan gauza positiboak eta inpositiboak ez zirenak, balantzan gauza positiboak 3 urteko esperientzia eta horrek ikasteko parada eman dizuela bintzat. Bai, kontuta hartu behar da, orain aldaketaren gobernua osatzea izan da plazatu historiko bat, eta bueno, bakenekien lau indarren arteko esperientzia, pues bueno, bere gora berak eta hori guztia izan behar zituela, ikusten ikasten ari gara, nolabait horrelako harremanak izateko,
eta nik uste krisi hau gainditzen badugu, eta nik uste gaindituko dugula, horrek bermatuko dugu, hain zuzen ere, 2019ko momentuan eta hauteskundean irabazteko eta berritzeko ere aldaketa, eta bueno, pues, esperientzialetatik zer segurenik hobetuko dugula. Hemendik urte batera berriz ere guztiak ezinbestekoak izanen zaretelako lau alderdiak bakoitza bere etiketarekin batek daki nola aurkeztuko den bakoitza, baina guztiak batzea ezinbestekoa izango delako. Bai, hala da, guztiak gara beharrezkoak, eta nik uste gainera betidanik esan dugu hasieratik. Gure aldaketaren gobernuko iseina identitate bat dela aniztasuna, eta nik uste horrek aberazten du, zailtzen du negoziazio prozesua, zailtzen du horrelako harremanak, baina nik uste aberazten du, eta gainera da gaur egun hiri honen errefleju zuzena, eta nik uste horreri heldu behar zaio, eta hori zaindu eta babestu. Gehiengoa 14koa noski, baina horren barruan esaten zuten txikiek 10 eta 4 horrelako partida bat izan dela etengabean, eta haien eta iritziak ez direla behar bezan bezeraino entzunak izan. Bai, baina nik hori ez dut konpartitzen. Beira, jarriko dut adibide bat, aurten inbertsio kopururik handiena ematen ari da Pio Amabian, ematen ari da jantoki sozialean, ematen ari da auzoetako 2 unidade, zerbitzu sozialeko unidadetan, eta hori da Aranzadi eta Ezker Batuko alorretako proiektuak, orduan, eta hori da ematen ari dela. Nik ez dut uste dut norbaitek ez zuela oso ongi barneratu zer den momentuan kontsensua garatzea, eta hori nik uste saiatzen da dugula berriz eta berriro, baina gobernatzea da momentu batean erabakitzea. Nik uste esfortzuak, daleginak eta negoziazio prozesuak izan dira, egon dira, eta gero bakoitzak egin dezake nahi duen irakurketa, baina nik uste hori ez dela izan, eta gainera ez da ematen. Ez dago akordiorik 10 alde batetik eta 4 beste aldetik, ez dago hori nahiz eta batzuk horren aldeko diskursoa garatu nahi. Oso ongi da, Joseba Aurrea, eskertzen dizut, zupinazo alertu aurretik politikaz hitz egiten jarraitzea gurekin. Ongi pasa dezatula. Bai, eta mundu guztiari gora San Fermin eta ongi pasau festetan. Eta gora Harmonia Santreana. Hombre, beti, Santrea beti aurrera. Oso ongi, emetzetik jarraitzen dugu, Dalitze Barrutik, eta kanpoan dagoen giroa, ezagutu nahiko genuke segidan, plazan aurrera lankideak. Bai, esker mila, Pello, eskerrak erosi dizugun kaskoa eta balen aurkako txalekoa. Bistan baita, orain arte aldaketaren alde, egon diren 4 indarren artean, ez dela giro. Plaza, bai, gerota handiagoa, berrikuntza bat, ez dut gogoan iaz egin zuten ala ez, aurten behin eta berrez errepikatzen ari dira Islandiako futbol zaleek egin oiduten performantzea. Azten dira, txaloak jotzen mantxo-mantxo. Iaz egin zuten ere, bai. Bai, iaz ere bai. Bai. Aurten hainbatetan errepikatu dute eta iazateko efektua ederra da. Gerota likido gehiago plazan, jendearen barruan eta kanpoaldean, horra zirak jantzita hainbat eta hainbat argazkilari, fatxadaren azpian, oiu klasiko bat orain plazan, oe. Bai, letrak errazak dira, esan kanta hauetan, ez? Ikasten errazak. Bai, basikoak dira, bai. Eta lehen, hasi gara, zikinkeria hitz egiten, baina bagenituen datu zenbait eman gabe geratu zaizkigunak, ezta? Hola, ondakinak San Ferminetan eta biltzen direnak ez dira nola nahikoak, Gutxi gora bera kalkulatzen da, garbiketa zerbitzuek 1140 tona ondakin biltzen dituzela Iruñeko karriketatik hain zuzen ere egun hauetan. Beira eta erratzekin bildutako beste ondakinak izaten dira. Den hartuta beraz, kantitate hori ateratzen da. Eta zabor horren erdia zorutik biltzen dena da. Eta, ja, zehatzago esan ez, horretatik 115, gutxi gora bera, zenbat kilo, 75.000 kilo inguru, erabilera bakarreko plastikozko edalontziak izaten dira. Jakinen duzuenez, iaz jarritzen martxan, kanpaina berri bat, hain zuzen ere, edalontzi erabilgarriaren aldekoa. Bai, eta aurten hobetu egin dute, horren goiburua askidut batekin, edo gazteleraz, del otro baso paso,
eta kontua da azkenean aurten 80 tabernek egin dutela bat kanpaina horrekin. 80 taberna horretan afixak izanen dituzte, ohartarazteko kanpainarekin bat egiten dutela, eta horietan baso berrerabilgarria eskuratu alizanen da euro batean, tiket bat emanen dizute, eta parranda amaituta berreskuratu nahi baduzu euroa, aski izanen da baso hori itzultzea taberna horretan. Hori da, eta 80 taberna horiez gain, bestelako txokoetan ere bat egin dute kanpaina honekin, eta edalontzi berbera ikusiko dugu esate baterako Nafarroan txokoan, edota herri Sanfermitzako etxotna guztietan, edota etxe regionaletan, hoietan guztietan edalontzi berbera, eta edozein tokitan hartu, eta edozein tokitan itzuli ahal izanen da. Beraz, ea lortzen dugun, ia oso emaitza ona eman zuen kanpainak, eta 20% gutxiago bildu zuten. Ederki, berriro goaz udaletxe barrura, esan dugu giro bizia daukagula, orain artea aldaketa sostengatu duten lau indarren artean. Arestian Josea Baurrea EH Bilduko alkate ordea entzun dugu, orain norduen alboan Peio Arginarena erreportari bikainak. Edurnekin horekin, hementzen, udaletxe barruan, 3. eta 2. pisuaren artean, gora eta bera, gora berak izaten ari da legealdi hau, Edurne, ezkerrako zinegozia. Hala uste duzu zuk ere? Bueno, espero genuen oso zaila izatea, lauen artean lana egitea oso zaila da, politika berriak, modu egiteko berriak sortu behar ditugu, eta hor zailtasun asko lortzen ari gera. Nik uste dut oraindik lan egiteko eta ikasteko denbora degula, bestela jendeari utz egingo diogu. Gehiago da, elkarren artean amankomunean daukazuena, separatzen edo distantzia bat izaten eramatera zaituena, oso galdera txarra egin dizut, baina gehiago dela elkarrekin duzuena, elkarrekin ez duzuena baino. Nik ala uste dut, elkarrekin duguna akordio programatiko batean dago, eta hortaz zuzendu beharko genuke. Nik uste dut gero, pertsonaren izakerak eta lantaldean lan egin dugunak urte askotan badakigu zailtasunak daudela, baina beretan kemena eman behar dugula hor, eta nik uste dut ez dugula nahiko eman. Nik uste dut azkenengo pauso hau Aziroren akats handia izan dela. Aldaketaren urte bat, gertatzen da. Gora bera asko izango ditu, buruko min asko? Bai, nik uste dut jendea beste kontekstu batean dagoela. 21. mendean gaude, jendeak politika eta talde politikoen oso urrun dago, eta talde politikoei eskatzen diguna da beste begirada bat, jendearekiko beste begirada bat. Nik uste dut hori, gure laukoteen artean begirada hori amankomunean jarriko bagenu, ez genituztela horako gauzak egingo, errenta politiko bat lortzeko edo horrek ematen du momentu hontan gertatzen ari dena. Edurne, txupinazoa minutu gutxi barru lertuko da, bezara begira jarriko gara. Nezu bat gure entzule guzti horiei, Sanferminei begira. Bueno, nik uste dut benetako festak direla, giro ederra egongo dela kalean, eguraldi ona badirudi egiten duela, eta eskugorria kamisetan, bihotzean eta buruan. Horize da, berdintasuna, festak berdintasunean. Mi esker eta sorte handi izan dezazula. Zuei ere bai, ongi pasa? Ongi pasa eta jakin nahiko genuke festa giroa plazan zer nolakoa da eta nik zinegotzi berrien bila jarraituko dut. Baita hemen, Ederkipillo bada estimatua dago, goizeko tenore honetan klasiko bat txupinazoan gazte kuadrilla sartzen ari da plazaren erdira, goizeko 11 eta 31 direlarik, Euskal preso politikoak Euskal Herriratzearen aldeko afixekin, ikurrinekin eta Libertad Presos Politics dioten afixekin. Afixak dira txiki samarrak, unipertsonalak, ikurrinak ere bai, horre Nafarroako banderaren bat ere ikusten dugu. Bestalde, ikusten duguna gure parean ez udaletxeko fatxada nagusiko balkoian baizik eta Santo Domingo aldapara ematen duen batera Leire Zabaltza eta bai Ganuza, haien taldeko kolaboratzaile batzuekin, gero haiek jaurtiko dute edo piztuko dute txupinazoko metxa, baina dagoeneko ikusten dugu unkiturik daudela festaz gozatzen, balkoira atera dira poteka eta saltoka. Batzu barruan daude, motxila 21
taldeko batzu barruan daude. Beste batzu seminario etxean gurekin batera eta intzuzen ere Motxila 21 taldeko kideetako bat daukagu gurekin, Andoni Silbeti. Egunon. Egunon bai. Bueno, ezin izan duzue denok udaletxean sartu, ezta? Ba ez, pena pixkat hartu da, baina hola seagentzen zuen udaletxeko protokolak eta, bueno, guk hola jaso dau eta bete dau. Eta nola da kontua, zenbat barruan, zenbat seminario etxean, zenbat udaletxean, zenbat seminario etxean, taldekideen artean? Ba, udaletxen bertan 4 lagun bildu itau eta hor goiti beste gainontzekoek, pues ez dakit, gurasuen tartean eta kiren tartean egoen dira, ez dakit, 22-25 inguru egoen dira. Eta zegiro, batez ere taldeko kideen artean, gaztetxoen artean, oraintxe Ibai eta Leire, zehar unkiturik, pozik ikusi ditugu balkoitxo honetan, hor goian, zegiro, 3. solairuan, gure gainean, nola zabiltzate? Ba, kristona, ba, guretzako momentu hobek dira oso pozgarriak, errekonozimendua, Motxilak 13 urte bete ditu eta momentua guretzako pues kristoina da. Oso pozgarria benetan, naiz eta denak hor udaletxean ez egon, ba, guretzako oso momentu unkaigarra dira. Bai, eta Motxila 21 taldean 21 kide zarete, zuzeu gitarra jotzailea, ez da? Alaxe bai, gitarra eta abeslari ere bai. Abeslari ere bai. Bai, hoixe. Eta horre, bueno, izugarrizko lan polita egiten ari zarete, neska mutilekin, eta horre musikari onak ere bazabiltzate, eta horre nola ahaztu, ba, hor drogaz, Kutxi Romero, eta beste hainbat eta hainbat musikari bikainak zabiltzate. Barkatu Reyes, une batez udaletxe barrura eginen dugu, izan ere beste zinegotzi bat dauka Peio Arginarenak, aingero itxorongo diguzu, segundu batez. Andoni. Bueno, ederki, Peio Arginarena, okerrez panaiz erdaldun alboan dukazun zinegotzia, jabur eginen dugu. Bai, Alderdi Sozialisteko Maite Ezkorrin zinegotzia daukat nirekin, eta egunon Maite? Egunon! Bueno, 3 urteko balantzea, zein da zuk egiten duzun balantzea legislatura honetan? Bueno, pues ha sido una legislatura complicada y a partir de ahora supongo que al quedarse el gobierno en minoría probablemente será más complicada todavía. Yo lo único que quiero demostrar como positivo, que sí que ha habido avances en política, por ejemplo, de vivienda social, pero en lo demás yo lamento que hayan predominado sobre todo aspectos identitarios y lingüísticos, tanto en las escuelas infantiles como en el acceso a los puestos de trabajo. En lo demás, en lo personal, la relación ha sido siempre buena. Maite, mensaje bat festetara, un mensaje para los sanfermines. Bueno, pues son las mejores fiestas del mundo y tenemos que disfrutarlas con la familia, con los amigos, dejar la política de lado, que tenemos todo el año para discutir de política y desde luego pasarlo muy bien y que vayan con paz, alegría y todos lo pasemos fenomenal. Maite, ongi pasa Sanferminetan. Zorionak y felices fiestas a todos. Oso ongi, aurrera, plazan edozunean aurrera. Bai, Peio, estimatua dago, entzun ditugu adierazpena gaztelera, zeroiko kontua, ezoiko kontua Euskal Herria irratia, sauro asko derrepikatuko ez duguna. Aurrera segituko dugu bestelakoekin, Reyes? Aurrera segituko dugu gaurko protagonistak zalantzarik gabe, jendea, kaleko jendea, oiek bai kara, hain zuzen ere Sanferminetako protagonistak noski, eta protagonistak ere bai, Motxila 21 aldeko kideak, ja, preste ikusten ditugu. Barkatu Reyes, berriro moztu hartzaituzte izan ere liskarra daukago plazaren erdian. Batetik gazteak ikurriñak ekarri dituztenak, Euskal Presoak Euskal Herriratzearen aldeko mezuak, orain presoak, nau prisioners dioen pankarta bat ere zabaldu dute kainaberekin, baina gero plazan kolpeka hasi dira, batetik haiek eta bestetik beste gazte batzu orain San Fermin oiuak, badirudi giroa baretzen ari dela, baina kolpe latzak ikusi ditugu, galtzadarriak ikusgai, orain ezagitzen bat izan daitezken, 21 metro kuadro inor gabe, aurrez aurre bateko eta besteko gazteak, badirudi baretu dela giroa esan bezala eta kolpe gehiagorik ez dagoela, beraz egituko dugu, hain gero, sentitzen dut, behin eta berriz moztu zaitugu, baina zuzeneko irratekintza horrelakoa da. Cruz, Andoni deitzen dela. Andoni, barkatu. Andoni Silbeti, bai. Oituta zaude. Aizu, konta iguzu eta, bueno, Motxila 21 taldearen historia ikaragarria da, zenbat gauza egin duzuen, zenbat kontzertu handi ez da, zezuek mundu zabalean ibili baitzarete. Bai, lehen esatun moduan, 13 urte daramazkigu, ibilbide nahiko handia eta, pues bai,
esan dezakegu mundu guztian zehar bildu garela, bai Bretaña hundian, Italian, Euskal Herritik, bueno, kristoina izan doa. Bai, osea, rock talde handiak bezalaxe zuek ere, zuek zuen turneak eta golako emanaldiak eta antolatzen dituzue. Hemendikan aurrera zer, zeintzu izanen dira hurrengo erronkak edo taldearentzat? Ba, nahi duzu egia esatea? Bai. Etzekiat, ze guk irailan hasiko gara hurrengo denboraldia, eta hortik aurrera ikusko dauz nondik otxenten diguten, eta ea zein izango den gure nondik norakoa, ez dakigu bainiken. Hori da, eta gaur noski bi, Ibai eta Leire izanen dira hortxe metxa piztuko dutenak, baina hor inguruan talde guztia, senitarteko eta lagun guztiak. Imaginatzen dugu, familia hauentzat oso garrantzitsua izanen dela, ez da, Iruñeko txupinazoa botatzea. Zer esan nahi du honek zuentzat guztiontzat? Sari handi bat. Gure ibilbidearen beste etapa handi bat, rekonozimendu bat, eta poza ikaragarria. Azkenean Leire eta Ibai jaurtiko dute txupinazoa, guk haiek hautatu izan ditugu, eta haiek izango dute privilegioa txupinazo botatzeko, eta nik uste azkenean finean dela rekonozimendu handi bat. Andoni Zilbeti, benetan eskerrik asko gurekin izateagatik, zorionak guzti hori, eta zuek gozatu ikaragarri egun honetaz. Mila esker? Eskerrik asko zuei. Mila ingeru, benetan oso eskertzekoa da. Miresten dugu zuen lana, argi gera bedi, eta barka trompatu izana zuri izenarekin. Indikatibo bat otoi! San Fermintza, uztailaren 7tik 14, eguerdiko 12tik ordu bietara, O plazatik zuzenean. Festa entzun ikusi gozatu. Udaletxe plazan segitzen dugu, seminario etxean elkarlanean saioa egiten Euskal Herria Irratiaren eta Berria egunkariaren artean. Gu kontakizuna jartzen dugu, haiek irudiak Gazteluko udaletxeko plazan kamera jarri baitute. Gurekin bat, gure seinalea barriatzen, Karrape Irratia eta Beleixe Irratia. Hau guzti hau, Sakana aldera, Leitzaldera ere iritxe dadin. Gero eta gutxiago, txupinazoak eztanda egin dezan, udaletxe plazan giroa baretzen ari da, mukuru beteta genekusala genioen, baina horretan erdian gazte kuadrilla batek sartu ditu Euskal presoak, Euskal Herriratzearen aldeko afisak, ikurriñak eta Nafarroako banderak ainaberekin zabaldu dute beste pankarta handiago bat, orain presoak Now Basque Prisoners dioenen bat, baina liskarra izan dute beste gazte kuadrilla batekin unkabilkadak eta ikusi ditugu, bultzadak ere bai, orain bareago giroa. Udaletxe plazan giroa horrela, eta jakin nahi dugu beste txoko batean, hain zuzen ere, oinez txokoan, Biztabella aldean, nola dabiltzan. Eta horretarako, goitzeko tenore honetan, telefonariaren bestaldean daukagu, Eneko Gartziandia jauna, egunon, Eneko? Egunon! Bueno, zuenean, bada txupinazo lasaiago bat gozatzeko aukera, aurten nork piztuko du, zuen txupinazo lasaiagorren metxa eguerdiko 12etan? Hementxe, Ezpurdia eta Zabaleta pilotariak izango ditugu. Lehenbizi jarriko du bafletatik zuzenean txupinazo nagusia, motxila bentiruri elkartasuna emateko, oinez inklusiboa izango da urtengoa, eta kantak edio de moduan, Nafarroa oinez zulen da bizi, eta Zarzumenetan ere zulen da bizi. Ederki, orain aipatuko dugu, barka etetea solasaldia zabaltzen ari direla, pankarta iru, bandera iru, ikurriña handi bat, lau bider 5 metroki ditzakeena, tamaina bereko Nafarroako bandera, eta pankarta are handiago bat dioena fondo horiaren gainean, letra beltzez izkiriaturik, Iruñerriko gaztetxeen defentsan, hor okupazioaren ikurrata katu bat, oinez txokora itzuliko gara, galdetzeko gainontzean zeir eskaintza duzuen gaur. Izan ere, egunero badakazue programazio oparoa, gaurko egunarekin zer, Biztabella aldean? Txupinazo noren, gero la festa festa lertzen denean, ustiko dugu jendea erotzen,
eta ongi pasatzea eguna, eta ja gauerdian kontzertu pare bat izango ditugu. Zartakoka hasiko da, 11:30, eta buelgora ondoren, ordu batek aldera. Orduan, nahi duena gertu alda, egun osoan zehar, laguina zerioteko, familia artean eta gironean. The Trikitins taldea izanen duzu, Zartakoka ez ezik, bestelakoak ere bai, akaso gaztetxoen entzat bereziki deigarria Alimaleko arrakasta lortzen duen DJ-a, Oian Bega zuzen ere izanen duzuela, ezta? Bai, hori bihar larunbatarekin izango dugu, nerabe aurretik izango da, eta ondoren, bai, Oian Bega izango dugu hemen. Bueno, zan beharra gaur altzin zait, estudio zabaletakin batera, sakanako txikitilarek egun badiak eguna girotzen, bai. Eta hori, eta ezan da, bihar larun batean, izango ditugu Kiki Paiazoa egongo da bena txaldea ere, goizetik izango dugu errondaila, kanta errondaila, eta gauean, pues hori, festa lertzeko Oian Bega eta nerabe, bai. Ederki, esker mila, gurekin mintzatzeagatik besarkan handi bat badakizue, aukera festa modu lasaiagoan bizitzekoa, Biztabella aldean oinez txokoarekin, eta gu jarraian bagoaz udaletxe barrura, derrepentean izan ere, alboan beste protagonista bat dauka, Peio Arginaren alankideak. Bai, Usue Barkos, Nafarroko presidentea daukat nirekin, argi eta garbi gelditu da, Usue koalizioan gobernatzea, udaletxean behintzat, udalean behintzat, ez dela erreza, ez dakit, hainbeste buruko minute daukazuen Nafarroako jauregian. Koalizioan lan egitea horrela da, ez da inoiz erreza. Ez Iruñako udalan, ez da gobernuan ere, ez da mundu osoan ere. Beti dauka, oso momentu latzak, zailak, lan asko bideratu behar da, baina horrek ere eta baita Iruñako udalan, esan digu posible dela, 3 urtez izan dugu oso udal lasaia, egonkortasun politikoa naiz eta gora berakadak izan diren, momentu honetan berakada hori, guazen ikusten nola bideratzen den edo behintzat zaiat. Eta batez ere, mendik urte batera, guztiak beharrezkoak izango direla berriz, erregimen zaharra atzean usteko berriz? Guztiak beharrezkoak izanen gara. Eta zentzu horretan, gaur ere jorratu, hasi beharko dugu bide hori jorratu. Azkeneko galdera bat, kendu Nafarroko presidentearen maskara, bigarren zabalguneko bizilaguna zarazu, Usue, zer sentitzen du entzantxeko neska batek? Neska esatu duzu da eskertzea izut. Momentu honetan ikuste iruindarrok, iritik etorritako, puntu guzietatik etorritako iruindarrok sentitzen duguna da, bizitzan nunbait, asperardoa da, eta, aurretik 9 egun jaia da, gure bizitzaren ardatz. Ezkerrik asko eta feza hon zuen. Gauza bera. Eta aurrera konexio, nahi duzuenean, aurrera. Bai, eskerrik asko, Peio, aurrera guaz, indikatibo txiki bat eta segituko dugu hemendikan udaletxe plazatikan. San Fermintza, uztailaren 7tik 14, eguerdiko 12 ordubietara, O plazatik zuzenean. Festa entzun ikusi gozatu. Besterik ez da falta Iruñeko txupinazoa sutzeko eta hemen giroa ikaragarria. Hemen udaletxe plazaren erdian lehenbizi pankarta bat, gero 2, gero 3, 9 kontatzen ari gara oraintxe bertan une honetan. Eta horre orain presoak eta altxasukoak askatu, Iruñe herriko gaztetxeen defentsan, ez da justizia, ez una mierda, olako mezuak dira irakur ditzakegunak. Eta erdian ikurrina erraldoi bat eta aldamenean Nafarroako bandera. Horixe beraz, badagoen giroa, hasiera batean, Juan Cruzek esan duen bezalaxe, olako bultzakadak eta kolpetxo batzuk somatu dira, baina hori hasieran besterik ez da izan, bere alaia tokia hartu duten, zentraltasuna hartu dute esan genuke hemen plazaren erdian, eta arazorik gabe banan joan dira zabaltzen mezu aldarrikatzaile
hauek guztiak. Eta hause da, kantuak eta somatzen ditugunak orain plazan. Hori da, gehien zabaltzen ari den txorakeri dela jendetzaren artean, baina orain ez dakit zeintzu izanen diren gehiago, pirata kapeldunak edo pirata kapelgabeak. Urbiltzen ari gara txupinazora, pentsatzeko da aurki sartuko garela berriro udaletxe barruan, protagonista bata bestearen atzetik dauzkago, momentuz ardezagun arnaz pixka bat, eta aipatuko dugu urte betetze bat, orain arte prentxan eta oihartzun gutxi euki duena. Hain zuzen ere, Hemingwayren urte betetzea edo zehatzago esan da, haren estatuaren urte urrena. Izan ere, idazle eta gazetari estatu batuarraren estatua 1968an jarri zuten Zezen plazaren ondoan, Callejoitik hurbil. Urtik eta suhiltzaileen egoitza zegoen orubera daraman kale tartea Hemingway paseoa deitzen da, zuzen ere ordutik. Luis Antonio Sanguino, eskultore kataluniarrak egin zuen, Iruñeko udal frankistaren enkarguz estatua hori, oinarrian Guadarramako granitozko bloke handia dauka, eta Nobel sariduna artilezko jertxe batekin jantzita irudikatzen du goialdean. Hori izaten baitzuen ohiko janzkera. Bai. Burua brontzez egina da eta 1968ko uztailaren 6an inauguratu zuten. Hartara gaur 50 urte, mende erdia udal frankistarekin, hori bai? Hori da. Eta bagoaz existu bizian udaletxe barrenera, hortxe, Pello Arginarena, Joseba Ziron, alkate jaunarekin baita, horrela Pello. Ez. Bai. Aurrera Pello Arginarena nahi duzunean. Bueno, badirudi arazoak dauzkagula, Joseba Zironekin elkarrizketa lutzeko, kanutazo bat ematera dikoa. Egurra, Pello. Oraintze euskaraz ari da kanutazo hori ematen, deklarazio bat, eta gero ustizatekoa da euskaraz emango duela. Ez dakit telefonoa bere ahorantz gerturatuko dut. Txiko dugu kontakizunari plazatik, eta jakin bezain pronto euskaraz hasi dela Iruñeko alkate jauna, bada udaletxe barruarekin eginen dugu bat. Orain bai, galtzadarririk ez dakusago plazan. Gero eta gutxiago festak estanda egin dezan, topiko igatua erabilita, eta orain plaza mukuru beteta, Santo Domingo aldaparen erdia ere bai, hain zuzen ere hor udaletxe amaitzen den iskin horretan, merkatuaren plazarekin bat egiten duen iskin horretan amaitzen da jendetza. Gero ere bada jendea, baina hortik aurrera ez da jendetza galtzadarriak ikusten ale dira. Bozgorailu ofizialetatik hasi dira musika jartzen, La Pamplonesaren kantu ezaguna izuzen ere, ogerleko bakar bat ere ez baduzu, jendeak kasurik egiten ez dizuna esaten duena, dioena eta jendetza. Galtzadarrien gainean, pumpaka, saltoka, uluka, abesten eta gozatzen. Bai. Eta ikustekoa da nola dantzatzen duten baita afitxe eta bandera hoien azpian daudenak ere, hortxe inork ez du galdu nahi, ongi pasatzeko aukera, dantzatzeko aukera. Zenbat jende egonen da Juan Cruz hemen plaza noetan denera, 2.202 metro kuadro ditu, futbol zelaietan, zeu da nazioarteko neurria, ez da, pixkan neurtzeko azalerak, bada esan dezagun, futbol zelai baten erdia dela gutxi gora bera, zenbat lagun sartzen. Zenbat, 12.500. Bai, metro kuadreko bost izan da, gutxi gora bera. Ez esan, euskararen kontrako manifestazioan baino gutxiago. Bai, metro kuadroko 6 sartzen bai ziren horretan. Iguretako kaleak eta aintzat hartu zenbat, Reyes? Horixe, eta 30.000 lagun inguru denera ikaragarria. Esanen genuke, hemen ez dela sartzen ja, ez da iskilimba bat ere. Iskilimba, Mariano Izetaren baztango iztegian begira dezakezue zer den iskilimba. Ederki, zarata gero eta handiagoa, esan dugu bozgorailu ofizialetatik hasi direla musika zabaltzen, eta zenbatekoa da zarata, bada suziriak estanda egiten duelarik, jendea uluka ari dela, 123 dezibeliokoa. Hola, erreferentzia moduan esan gerezake, erreakzio hegazkin batek eragiten duen zarata bera dela. Eta bestalde, esan dezakegu, jendeak ez duela irriste egiten, naiz eta elkarre bultzatu eta horretarako akaso lagunduko du horre entzierroan zezenek irriste egin ez dezaten
isurke jarri dituztena. Bueno, etengo dugu hau guztia, izan ere, Asiron jauna, euskaraz hizketan hasi da udaletxe barruan. Parte hartzaile eta espontaneotik. Oso ongi, beraz hori zure destioak ez hauetarako nola iritzen gara? 3 urteko motxila oso ongi izan da. Bai, haundia, baina baditugu baita ere bizkar haundiak, beraz, aguantatuko dugu hori eta gehiago ere. Ez dugu ikurriña ikusten martzan. Begiratu pizka bat arretarekin eta ikusiko duzu bazter guztieratik. Oso ongi, mil esker, Joseba. Horixe, alkatearen esana, ez dugula hemen zemazan ikusten ikurriña galdetu diogo, baina ongi ikusita ikusiko dugula plazan. Esan digu, motxila nahiko pisua izan dela, 3 urtekoa, baina, bueno, bizkarrak ere zabalak dituela alkateak eta beste urte bat egiteko prest dagoela oraindik ere aldaketaren alde. Horiek Joseba Asiron Zaezen hitzak, eta uste dut minutu gutxi falta direla orain ja ikurriña ez zupinatzua lertzeko langideak. Bai, ederki bello, estimatua dago, gero eta jende gehiago ezinezkoa zirudien Reyesek zioen bezala, jende gehiago sartzea plaza, baina Santo Domingo aldapatik, orain tren antzeko bat sartzen ari da plazan, bultzaka, zuriz jantzitako, hainbat lagun plazaren erdiraino, ez dakigu antolaturiko zerbait dena ala ez, bitartean plazaren erdian arestian esan bezala, ez da justizia es una mierda, justizia hau kakazarra da, dioen pankarta, Nafarroako bandera handia, ikurriña handia, altxasukoak askatu aldarrikatzen duena, Iruñerriko gaztetxeen aldekoa, orain presoak naupaz prisioners dioena, eta Nafarroaren independentzia aldarrikatzen duena. Horiek erdian egonagatik ere, festa giroa nagusi plazan, Reyes Ilintxeta. Bai, festa giroa nagusi, baina ikaragarrizko giza olatuak sortzen ari dira, hemen plazan atzea, aurrera, eta hor kolperik eta alakorik ez da ikusten, baina bultzada batzuk eta olatu batzuk nahiko handiak ikusten dira. Gero eta jende gehiago, baina olatuak ikaragarriak dira. Orain, konexio isopenazoa! San Fermintza, uztailaren 7tik 14, eguerdiko 12etatik ordubietara, O plazatik zuzenean. Festa, entzun, ikusi, gozatu. Deitu duenak, apur bat itxaron ahal izango du. Erantzuten saiatuzkero. Autoa da itxarongo etzaituena. Gidatzean, mugikorrak ez du presarik. Zure bizitza da lehena. Nafarroako bide segurtasunerako estrategia. Nafarroako gobernua. Golem Yamaguchi San Ferminetan itxita uztailaren 5tik 14 gure ateak itxiko ditugu. Golem Baiona 9tik aurrera irekita. Eta Golem Morea San Ferminetako egun guztiak zabalik. Golem Zinemak, gora San Fermin! Ermitagainako merkatuan zure erosketa errazagoa. Etorri eta parkina guk ordainduko dugu, edo nahiago baduzu, merkadoenkasa.es webgunean sartu eta zure eskaera egin. Zuk aukeratu, azokan jaso, edo guk gerturatuko dizugu. Ermitagainako merkatua txikia, baina zerbitzu handiak eskaintzen dituena. Babeslea, Nafarroako gobernua. ABC Sofas, uztailaren 5tik 17 ateak itxita izanen ditugu, eta uztailaren 23an berriz irekiko nobedade liluragarriekin. ABC Sofas Iratzeko monasterioa 53, Euskal Herri Irratiaren ondoan. San Ferminetan gozatu. Usteltzen badago ere. Karrikiri Euskaldendan Sanferminetarako kamisetak siestiren tots elakaura leloarekin. Tasiok diseinatutako kamisetak ere baditugu Euskal Herria Irratiarena eta Sanferminak 78 gogoan. Zatoz ikusi eta aukeratu. Karrikiri Euskaldenda Xabier Karrika 4, Sanferminetan goizez irekita 11etatik ordubietara. Festa on!
gehiago falta da, entzule joan dere maite dut, festak estanda egin dezan, zehazki 3 minutu besterik ez. Goizeko tenore honetan, kalanen Euskal Herria irratia kontakizunean, berria.es irudiak ere jarte, berria denen webgunean, Karrape eta Beleixe irratia gurekin bat egiten eta Perriki gurekin bat egiten. Alaber, Ipar Euskal Herritik Euskal Irratiak. Sekulako festa ez bakarrik harriketan, baita elkarlanean, auzolanean, euskarazko komunikabideen artean ere. Zenbat pisatzen du, aurki estanda eginen duen txupinazo horrek, bada 24,9 gramu estanda egiterakoan, 120 dezibelioko zarata eragiten du, lehen solairuko balkoira mazukariak irtetzen ari direlarik diogu hau, turuta eta timbale jotzaileak jada balkoian, aurki hasiko dira jotzen, lehen kantua gero gainzaren biribilketa, bigarrena animo pues, jendeak oiuka hartu ditu, eta kapi gorriak dagoeneko airean, besoak goratuta, musikariak jotzeko prest, eta festak estanda egin dezan jemikoaren topiko tipikoa berri ere erabilita, gerta gutxiago falta da labur-labur, metxan hor piztuko du Reyes. Begira motxila 21 taldeko bikide izanen dira Ibai Ganuza eta Leire Zabalza Gazte. Motxila 21 taldea Nafarroako Down sindromearen elkarteak antolatutako musika taldea da. 12 gaztek osatzen dute eta 9 voluntariok. 2005an igo ziren lehenbiziko aldiz oholtzetara eta ordutek hainbat kontzertu eskaini dituzte hainbat musikari ezagunekin elkarlanean. Drogas, Cuchi Romero, Porro, Txara Malikian, Fermín Muguruza, Fito Cabrales, Gari, Pamplonesa musika banda, eta bar. 21 kromosomaren motxila da izenako gora jarri nahi duena. Eta hoiek izanen dira beraz. Kasu izan ere, orain mazukariak. Ederki egin duten ezaien lana, orain suzia pizten ari dira. Eta orain bai, hasi dira 2018ko San Ferminak, Ibai Ganuza eta Leire Zabaltzaren eskutik. Formulazio klasikoa erabili dute, Pamplonesas, Iruindarrok, Viva San Fermin, Gora San Fermin, esalditxoak tartekatu dituzte, motila 21 taldeko kideek, piztu dute metxa, zanda egin du txupinazoak, abian dira, San Ferminak, balkoian ikoinaren arrastorik ez, lehen solairuko balkoian bai dagusaguna, LGTBIren bandera koloreduna, otzadarrena, eta marzan ez, baina plan bai eta bazter askotan bai, alkateak, Joseba Sigoiaunak zioen ezala, Ikurriña, arestian ere esan dugu, aldarrikapenez bete dela plaza, ez da inoiz baino pankarta gehiago zabaltzu dituzte, baina irudipen hori daukago, Nafarroako bandera erraldoia, Ikurriña erraldoia, Justizia ukaka zaharran dozterera batuan dioen pankarta, Altsasukoak askatu, orain presoak, Naupaiz Bask Prisoners dioena, eta Nafarroaren independentzia aldarrikatzen duena. Horretaz gain, beti bezala, nagusia zer, festagiroa, alimadeko festagiroa udaletxe plazan. Horixe, bizitzen ari gara une honetan, txupinazo handia bota dute, orain txikiagoak ari dira botatzen bata
batean Nafarroako bandera ugari kororik gabekoak, ikurriñak eta esan bezala, bederatzi pankarta aldarrikatzaile handi. Horrekin ohikoak dire, baloi guzgarri handi horietakoak, firma komertzialen baloiak, pagandarak baloiak dira, jostagarri suertatzen denak alato jendetza eta biltzen denean. Eta hor ere, suak eta bota guztietako feruak, esateko laranja koloreko kepa ateratzen zuen, horko bomba japoniar horietako bat apiztu dute plazan. Eta bira lehen solairuko balkoian, aresten aipatzen genuen, Irona hasi samarra daukatela, horren arte aldaketa sostengatu duten indarruzien artean norbait ezkenuen ezagutzen, saiatu da zabaltzen lehen solairu horretan pankarra txiki bat zioen emakumeen etxea orain gazterera ziruditu zegunez berehala bildu dutelako bultzadaren batere ikusi dugu lehen solairu. Bueno, dena dela, esan bezala hemen nagusia festa giroa, goizeko tenori honetan hariko da dagoeneko horre udaletxe barruan atarian sarbide horretan La Palesa musika jotzen, animo pues ez, gaintzaren bidibitua barka, eta gero bigarrena ofiziala animo pues izanen da, gero ere etorriko den, bada uztailaren 6ko egitaragua. Arestian aipatu duzu, Reyes, adibidez, Foruen plaza, folklorezale, dantzatzale badutela itzordua. Bai, hor talde ugari arituko dira, Maiur Orlantzeta akaitzen duguna Iruña taldea, Larra, Mikel H. Mutiko alaiak beren ahortza, eta Txori Turi arizkungo dantza, Gipuzkoako soka dantza, eta Larrain dantza eskainiko dituzte. Arratsaldeko 7etan, dantza gazteluko zan, eta horretaz gain, San Fermin bestela nagusi Ilunarreko 8etan, badakizue Iruña katedraleko musika kaperak eta Nafarroko Orkestra Sinfonikoak Mariano Garziaren eta Fernando Benatxaren bespera tradizionalak joko dituztela, interpretatuko dituztela zuzendaria kapera maitsua izanen delarik. Bai, eta musika gehiago noski, San Ferminetan osagarri ezin besteko. Kompainia plazan eta 8etan, Irigoyen, Arpilla, Bingot eta Urrizako Artet zein and play jobbing taldeekin. Eta udaletxe marren Joseba Ziron alkatea Peio Arginarenarekin lasaiago mintzatzen moduan Arginarena nahi duzunean aurrera bikaina egiten ari zatea. Bai, Zupinazua lertu aurretik hau kaos osoa zen, baina orain lasaiago hartu dugu alkatea, bortzekoa luzatzen aurreko alkateari, Enrique Maiari. Noski, behin lehenago ere egin izan dugu goiz-goizean, WhatsAppez, elkarri sorte ona eta jaiz oriontzueko padiziogu, eta bueno, hori ere normaltasunaren seinalea da, ezta? Bueno, inoiz baino aztoratuago iritsi gara San Fermin hauetara, Joseba, nola izan da giroa? Giroa, nik esango nuke hemen balkoian ezin hobeagoa. Munduari helarazi diogun mezua zoragarria da, Zila 21, Down sindromeaz jota dauden pertsona batzuk bota jaurti dute Txupinazua, eta modu hortan, kolektibo hori pasa da. Zerotik egunera, esan nahi dute, invisibilitatua izatetik jaietan, hori ez, protagonista, benetako protagonistak izatea. Hori da munduko lekziorik politena. Bueno, hilarko dizut, galdera bete-betean, zuzenean erantzuna emateko. Zuen arteko giroa badakit lau taldek osatzen duzue udal taldea, udal gobernu taldea, azkenean apurtu egin da, bik bakarri jarraituko duzu eta beste bik kalean kanpoan gelditu dira. Esperientzia 3 urtekoa nolako izan da eta hemendik datozen jabaitetakoa aldaketak zer nolako bide hartuko du. Bueno, esperientzia aberatsa izan da, zaila ere bai, lauen artean gobernua eramatea ez baita batere erraza, baina hemendik aurrera komplikatua izango da, orain arte ere komplikatua izan da, inork ez dugun ezan erreza izango zenik. Bezaon, Joseba Ziron eta mila esker. Bezaon, Joseba Ziron, hori da. Bueno, aurrera plazako lagunak eta oraindik ere jarraituko dugu hemen bestelako elkarrizketa zenbait labur-labur bada ere ematen, bale? Hauxe, beraz, entzuteko genuen udalete barnenetik, esan bezala, eskerrik asko Peio Arginarena, orain bagoaz publizitate batzuk aditza segituan Amerikan jarraitzeko.
ezazu San Ferminetako kamiseta. Lelo bikaina. Euskaraz, bai eskerrik asko. Logotipo ederra. Euskal Herri irratiarena. Mauka itzela. 8 euro. Eskuetatik dakentzkigute. Saltokiak aurretik. Karrikiri eta Euskal Herria irratia. Saltokia San Ferminetan. Zaldiko maldiko. Euskal Herri irratiaren kamiseta soinean, ibili Iruñean. San Ferminetako girorik onena Carmen Kaleko Herriko Tabernan eta Arrano elkartean. Herriko Tabernan ogitartekoak, tragoak eta zuzeneko musika, Arrano elkartean paregabeko bazkariak eta afariak. Erreserboak Arrano elkartean bertan edota 948-2205-9 telefonoan. Carmen Kaleko Herriko Taberna eta Arrano elkartea, jaia eta borroka elkartasunez. Festa on! Emakumeok libre eta beldurrik gabe, festetan eta beti. Eraso sexistarik gabe, Iruña aske. Ayuntamiento de Pamplona, Iruñeko udala. Euskaraz bizi nahi dugu. Iepa, Mari Jose, nora zoaz? Zaldiko maldikora. Abai, zer dago bazaldikon? Giro zoragarria eta euskalduna. Abai, eta jatekorik ematen aldute? Bai, bokata bikainak egiten dituzte. Eta mojito espeziala. Gainera, euskara laguntzen dugu. Aizu, komisitu nauzu. San Ferminetan, zatoz aldikora kanpion euskaltegikoi bizita egitera. Nafarroa oinez txokoa zure San Ferminetako topagunean. Takonerako freskotasunean, taberna, terraza, denda eta dinguzietarako ekitaldi sorta zabala. San Ferminetan ere Nafarroa oinezekin bat. Goizean bermuta, bazkaldu eta faltzeko bokatak, eta gauean su artifizialak ikusteko leku zoragarria. Nafarroa oinez txokoa bizi. Udaletxe plazari begira eta minutu gutxi batzuetan eraldatu eginda. Desagertu egin dira afitxe eta bandera handiko teori guztiak. Etorri bezala, joan dira, tolestu dituzte eta desagertu dira banan-banan. Eta orain jendetzaren artean zabaltzen ari dena bada udaltzainen kordoia, segurtasun kordoia handia eta haien erdian
Arratsaldean lehendaiziko irteera, 0 ordutan eta nondik? Bostak aldera, bostetan, autobos geltokitik ateako gara, botatxo bat eman eta udal plazan. Orain, beste hilatzen. Mila esker, nahi duzunean, ongitan, berriz ere. Bai, eta mila esker guztioi gure jarrezpena egiten ari, eta, bueno, ari zareten lana eta laguntza eskatzen ere, eta hori beti eskertzen dugu, eta mila esker zuei ere, zuen lanagatik. Oso ongi, mezu horrekin geldituko gara, aurrera lankideak nahi duzunean, bestelako mezuekin. Bada, hemen gaude plazan eta aurre batetik bestera, hasiko dira gaitariak, animo pues joten dagoeneko arte zabala, ireki diete udaltzainek, arestean lehendaiziko irteera, 0 ordutan eta nondik? Bostak aldera, bostetan, autobos geltokitik ateako gara, botatxo bat eman eta udal plazan. Ederki, bada mila esker gurekin bat egiteagatik, guk aurrera segitu behar dugu, izan ere udaletxe plazan beste unetxo da daukago, animo pues entzun gai! Reyes Ilintxeta esote duen une honek gero eta arrakasta handiagoa, garai batean duela ez asko, duela urte gutxi, bat urte gaitaria jotzen hasten zirenerako plaza erdi utxik zegoen eta une honetan txupinazoan bezain beteta dakusago. Izan marea osatua, batzuk besteak bultzatuz, bat ere gibel asmori gabe, asmotxarri gabe, baina alako olatua sortzen ari dira festazaleen artean, eta animaleko giroa, giro zinez ikusgarria ikusten ari garena, udal gaitariek animo pues kantua jotzen duten bitarte une ederren artean, eta irudipena dugu hemen lekuko aldaketa bat edo txanda aldaketa bat ere izaten dela, kanpokoak badoaz tabernetarantz eta badatoz bertakoak, lololo, animo pues abestera. Udaletxe barruan, Peio Arginarena, beste festako beste protagonista batekin. Bueno, orain bereziki, badakizue, sotoan dira protagonista nagusia, zezare protagonista nagusia, politikariak utzi ditugu bigarren bizuan, hirugarrenean kazetariak, jetzi egin gara, orain irtengo direlako udaletxeko atari nagusitik, musikariak, besteak beste titulariak, eta hor ikusten ditugu gaitariak ere, atabalariak, eta Pamplonezako kideak, emize, saxofoi bat egin etorri zaigun gizona, Pello kontan, saxofoi honek zema 2 metro, bai, noski? 2 metro ez, bizka gutxiago, baina, bueno, saxofoi tenorra da, normalean ikusten den baino handiagoa, baina, bueno, ez da inbesteko saxofoia. Bueno, eta hortxe zintzilik, saxofoiti zintzilik ikusten ditugunak, pentagramak dira. Pentagrama horiek, ulertuko dituen kristaurik sortu da, goizeko ordu honetan, zer ikusten duzu nik, ez kortea, ez kortea, ez kortea. Bueno, sozaritik heldu gaitxuk, eta bueno, pues, gero eta gehiago kostatzen da partitura irakurtzea, baina, bueno, ez da, momentuz ez dago arazorik. Baina, okienta hauek, bueno, orain joko duguna, dira, pues, kale girako zantzak, Primo pues, zazpi kaleak, las 7 calles dena, eta Clarite festaren, pues, zikurrera. Belarrian sartuta daukaguna da, para. Eta, hori ikusten dut, zupinazoa jotzen denean, ikusten dugu, biribeketa urtero. Bueno, Pamplonezak lan berezia dauka, batez ere Sanferminetan, eta bai, zelio? Bai, hori egia da, urtean zehar lan gure kontzertu dazkagu, Baiarren, Baluarten eta, baina, bueno, Nazoa, prozentioa, pues, jendea bintzako gozapena, izugarri. Musika jo eta etxera lo egitera, besterik ez duzuelako egiten edo traguzka bat hartzeko beta ere badaukazue. Ez, normalean oso tipo serio horra da, eta
Jotzerakoan, saxo joaia bildu, eta etxera zuzen zuten. Bueno, ez da horrela, baina hori izan harko dugu. Bueno, eskatuko nizuke saxoa jotzeko, baina badakit nahiko eskakizun frikia dela, beraz utziko zaitut eskailerak bera joan, eta zure lagunekin, bandakideekin joateko zure dezio, festa hauetarako gure entzule guztientzat. Pues bueno, festa iztuarriak ezatea, arazorik ez sortzea, badakigu nola dauden gauza, eta venga, haupa San Fermin eta gora San Fermin! Hori bai, lesakan ere, nire herri bihotzekoa, eta gozatzean bertan ere. Esan didate, ziztu zian lesakarazoa zela. Bai, hemen ja herri aurrean jo, eta segurazki bertara joango naiz, gozatzera herrikoekin ere. Oso ongi, eta San Ferminak ere badira bezetzen baita herritan, Hori da, barkatu, baina ez dakit errenterian eta olako horeretan edo, onon da? Eta baita Nafarroan ere, Araizaldean, ez dut gogoraztuko herria, Gaiza edo Intza edo horietako batean. Bueno, aurrera konexioa plazatik, eta Pello Fontanan, nahi duzunak, egun izan. Venga, eskerrik asko, izan, eta gora San Fermin. Estimatu dago Pello Arginarena, haze unetxua udaletxe plazan gaitariek eta udaltzainek osaturiko marmokak hartu dagoeneko merkadeserako bidea festatzaleak zientoka milaka pumpaka dantzan gozatzen udaletxe plazan eta guri Euskal Herria Irratiko hoi tokatu zaigu, heldu zaigu, iritsi zaigu adio esateko tenorea. Saio honetan elkarlanean aritu gara Euskal Herria Irratia, Berria Egunkaria, Ipar Euskal Herriko irratiak, Beleize Irratia Sakanan eta Leitzaldean Karrape. Kontutu dugu, San Fermin 2018ko San Ferminen hasiera hainbat protagonestarekin batera. Izan ditu gurekin La Pamplonesako musikariak, dugun arantzataldeko kideak, erraldoien konpartsakoak, oinetxokokoak, karrikirikoak, katakrakekoak, herri Sanferminetakoak. Motxila 21 taldeko gaurko protagonistak nola ez, eta agintariak, iriko agintari batzuk ere izan ditugu gurekin solasean. Joseba Zeron alkatea, Usue Barkos lehendakaria, Edurne Egino, Maite Esporrin. Horixe, hemen bikan, giro paregabea da somatzen duguna bizitzen ari garena esan udaletxe plaza honetan. Eta giro horrekin gure azken agurra izanen da, gogoratu San Fermintza saioa egunero eginen dugula, plazatik guerdiko 12etatik ordubiak arte, antxe egunero zuekin guztiokin konpartitzeko San Ferminetako festa zoragarri hauek. Eta hoxe gure azken agurra, hemen udaletxe plazan, une honetan dagoen musika zoragarriarekin nire esker zuen arretarengatik, eta gora San Fermin! San Fermintza uztailaren 7